Lehenengo eta behin nahiko balorazio positiboa egiten dugu, batez ere EH Bilduren kongresu eratzaile honetan markatu genuen helburua izan zelako hasierako puntu bat bezala EH Bildu eratzeko. Orduan bai parte hartzean, bai orokorrean eta bai herri mailan lortu ditugun bai parte hartzean, bai egindako foroan, bai, eta bat eta ere izena eman duzuten pertsonen aldetik guretzat positiboa izan delako, lehenengo aldia izan delako EH Bilduren sorreratik EH Bilduko kideek aukeratu ahal izan dituztelako bai egitura ezberdinak eta zuzendaritzara aurkezten ziren pertsona ezberdinak, orain arte ez bezala, hori beste toki batzuetan erabakitzen zelako eta aukera euki izan dugu guztiok nahi izan genituen pertsonak aukeratu ahal izateko. Erronka gehien bat, eta orain arte EH Bildu lau alderdi osatzen zuten, eta erronka da lau alderdietatik haratagoko pertsonak EH Bilduren proiektura gehitzea. Eta horrek suposatzen du, erronka handi bat, batez ere nahi dugulako eta helburu EH Bilduren helburua delako, alderdi horiek ordezkatzen duten dituzten sektore sozial zabal horietatik baino haratagoko pertsonengana heltzea. Ez da bakarrik afiliazio kontu bat, baizik eta da EH Bilduren proiektuarekin identifikatuta sentitzen den edonor tokia duela alderdi bateko kidea izan edo ez. Eta horrek suposatzen digu nolabait zabalkundera jotzera, bai zabalkundea hitz egiten dugunean gainera ez bakarrik pertsonen aldetik, baizik eta zabalkunde sozialera eta zabalkunde ideologikora beti ere bai esker eta bai burujabetza perspektiba batetik. Kongresuan parte hartu ez izan ez du suposatzen EH Bilduren parte etzarela, orain mendik aurrera, uda pasatzen denetik aurrera EH Bilduko kideak bilkide izena eukiko dute eta orduan izena eman da EH Bilduren marko ezberdinetan parte izango du eta orduan hor planteatzen diren prozesu parte hartzaile ezberdinetan, bai aukerak eta prozesuetan, baina bai eztabaida politikoetan parte hartzeko aukera izango du edonork, edozein militantek duen eskubide berbera eukita eta edozein militantek dituen nolabaite berme berberekin horretarako daudelako beste marko batzuk berme horiek ziurtatzen dituztelako. Udatik aurrera egingo duguna da Barakaldon EH Bildu berria egituratzen hastea, lehen esan bezala lau alderdietatik haratagoko jendea barnebiltzea da gure helburua eta hortaz aparte Barakaldo dituen beharren arabera planteatzea ze nolako egitura behar dugun. Eta hemendik aurrera argi dugu eta orain arte egin dugun bezala helburuak izan behar direla bai kalean zein instituzioetan herritarren beharrak ikus daitezen. Datak ez ditugu, ze azkenean nolabait prozesu eratzailea bukatuta orokorra herrietan nola egingo dugunez, baina asmoa bada apurka-apurka garatzen joatea irailetik aurrera. Orain uda heldu da, guztiok irabazi dugu nolabait oporretarako eskubidea eta orduan eta ondo datorkigu nolabait bakoitzak hausnarketarako tartea ireki dezan opor garaian eta berriz ere ikusiko dugu elkare irailean eta hor batez ere helburua izango da guztion artean erabakitzen joatea eta urratsak ematen joatea
Barakaldok dituen beharren arabera zenolako EH Bildu Baraka behar dugun. Ta ez du printzipioz asmoa ez da hasieratik planteatzea zerbait ertxia, baizik eta bueno, bagoaz apurka-apurka definitzen zenolako arloek dituzte garrantzia Barakaldon, zenolako pertsonek parte hartuko duten, baina beti helburu argi batekin. EH Bildu zabal bat egituratzen hastea, benetan zabalkunde horretan pausoak apurka-apurka eman espresari gabe, ondo eman da, baina bai urratsak ematen hasteko benetako egitura zabala egin ahal izateko.